Kaixo, ingurunarekin lotuta dauden galdera gehiago erantzutera gatoz. Gaurkoa bikoitza da. Zergatik da hain garrantzitsua lurzorua eta zer esan nahi du lurzoru osasuntsua izatea. Lurzorua, lurrazalaren kanpo geruza da. Biziaren euskarria. Materia organikoz, mineralez, airez eta aurez osatzen da. Errez eta simple bat dirudien arren, lurzorua ingurunearen zati dinamiko eta oso garrantzitsua da. Lurrean bizitza ahalbidetzen duten hainbat ekosistema garatzen dira bertan. Lurzorua bizitzaz beteta dago. Burura etortzen zaizkigun lehenak, zizareak, txingurriak, osatorrak bezalako animaliak dira. Baina badira begi hutsez ikusten ez ditugunak ere. Lurzoru eskukada batean, milaka milioi bakterio eta hamarnaka kilometro onjo ifa aurki daitezke. Hau esan da, lehen galdera erantzuteko moduan gaude. Zergatik da ingarrantzitsua? Funtzio nagusien artean, hauexek ditugu. Janaria eta biomasa ekoiztea, elikagaiak birtziklatzea eta lurreko ekosistemen biodibertsitatea mantentzea. Baina funtzio gehiago ere baditu. Adibidez, klima erregulatzen laguntzen du lurzoruak, karbono baiketaren bidez eta berotegi efektuko gasen isuriak murriztuz. Horrez gain, funtsezko eginkizuna du uraren zikloa erregulatzen eta kutsatzailea gutxitzen. Eta horrek, aire, lurzoru eta ur garbiak eskaintzeko aukera ematen digu. Ez dugu ahaztu behar, giza jardueren eta eraikuntzaren euskarria ere badela. Bigarren galdera falta zaigu. Zer esan nahi du? Lurzorua osasuntsu izateak. Galdera hau, lur epeldek erantzungo digu. Neikerreko baliabide naturalen kontserbazio saileko ikerlaria da bera eta lurzoruan aditua. Zer da lurzoru osasuntsu bat eta zergatik da garrantzitsua? Bai, lurzoru osasuntsu bat gai izango litzateke bere funtzio edo zerbitzu ekosistemikoak era egoki batean burutzeko. Ematen ez baldin badu ere, lurzoruek funtzio oso garrantzitsua betetzen dituzte. Hasita, gure jaten dugun gehiengo handi bat lurzorutik dator, edo lehen gai pila bat ere lurzorutik lortzen ditugu. Gero, uraren zikloaren erregulazioan ere paper garrantzitsua burutzen du, materia organikoan eta elikagaien birziklapenean baita. Eta azkenik, biodibertsitate mailan ere ez dago planetan hain biodibertso den konpartimenturik. Eta honetan guztian, mikroorganismoek ze funtzio dute? Bai, patu dizkizudan funtzio horiek betetzeko mikroorganismoek dute pixurik handiena, ez? Beraiek dira bai biomasa eta bai funtzio aldetik garrantzi gehien daukatenak lurzoruan. Ematen ez baldin badu ere, lurzoru eskukada edo potetxo honetan badago bakterio gehiago planeta guztian dagoen jende kopurua baino. Eta horiek, bakterio horiek dira dozenaka, milaka espezie desberdinetakoak. Eta egia da urte askoan zehar lurzorua deitu izan direla kaja beltza moduan, ez genekielako beraietan zer gertatzen ari izan. Baina Leonardo da Vinci ere esaten zuen, gehiago genekiela bere garaian unibertsoko izarrei buruz, gure azpian zegoen lurrari buruz baino. Baina egia da azken urtetan aurrerapen teknologiko asko handiela eta teknika berria garatu diela, adibidez sekuentziazio genetikoa. Eta horiek erabiliz, onelako moduko laborategietan, biltza argi pixka bat ematen kaja ilun hori argitzeko edo, ez? Eta lurzoruaren osasuna arriskuan dagoela esango zenuke? Mundu mailan FAOk bai esaten du lurzoruan eren bat egongo litzakela degradatua edo egoera txarrean. Eta Europa mailan ere, orentalo gutxi atera dute, bi eren izango lirateke Europa mailan kaltetuta daudenak. Orain arte ez da egon legedirik horren babeserako, baina gauzak aldatzen ari dira. Badago, orentala bi urte atera zuen Europak estrategia bat lurzoruen babeserako, iaz, 2022an, Eusko Autonomiak Erkidegoak ere atera zuen berea, eta espero dugu hilabete gutxi barru Europa mailako lege bat aterako dela lurzoruen babeserako. Eta hemen gure inguruan Euskal Herrian, ze mehatxu ditu lurzoruak? Identifikatu genituen mehatxu garrantzitsuenak izango lirateke balde batetik kutsadura, ze badaukagu iragan industrial eta mehatzaritzako bat lurzoru asko kutsatu dituena, zigilatzea baita, lurzorua asfaltoarekin edo edizioekin edo tapatzea, azkenean tapatu da dagoen lurzoru batek ezin du bere funtzio hori bete, hori jende asko bizigarelako espazio txiki batean. Gero baita erosio arriskoa nahiko garrantzitsua da, adibidez baso landaketa asko dauzkagulako eta hauek mosterakoan malda handian egoten direnez askotan arriskoa dago erosioa jasateko, edo herri osaldean dauzkagun mahastietan ez dago
apenas vegetaziorik eta hori ere arriskutsua da euritzeekin eta lurra galtzeko. Eta gero mehatxu nahiko garrantzitsua dira baita uste da materia organikoaren kalera gertatzen ari dela lurzoruetan denborarekin. Eta hori bueno, materia organikoa da lurzoruaren fertilidadearen ezaugarri nagusitariko bat. Eta daturik ez daukagun arren biodibertsitate galdera ematen ari dela ere pentsatzekoa da. Eta klima aldaketak badu lurzoruaren osasunean eragina? Guztiz lotuta daude. Alde batetik lehen esan dizut, klima aldaketaren aurrean paper garrantzitsua burutzen dutela lurzoruek karbono metaketa handia gertatzen delako bertan eta batez ere mikroorganismoak ere hor paper garrantzitsua dute. Dagoen karbonoaren erdia mikroorganismo hilak edo izango liratekelako. Eta bestalde batetik egongo diren fenomeno klimatiko estremo horiek, lehorteak, uholdeak horiek bai eragingo dutela lurzoruaren osasunean. Eta horre aldetik bai izan daiteke gero eta osasuntzuago eta gero eta biodibertsuago ditugun lurzoruak hobeto jasango dutela klima aldaketa edo beste motatako perturbazioak, ez? Ikusi duzue zein garrantzitsua den lurzorua osasuntzu mantentzea. Lurzorua zentzuz erabili eta egoki kudeatu behar da. Oso baliagarria bai da klima aldaketa arintzeko. Seguru orain beste modu batera begiratuko diozuela lur eskukada bati. Eta badakizue, edo zein galdera edo zalantza badakazute, idatzi iruzkinetan. Urren arte!